Apa gaztia, joigen nauzue, eta bueno, hemen atorkizue orain honetan gida batekin, bai, ez da gameplay bat, gida bat baizikan. Eta bueno, esplikatuko izan gutxiko gara ze ideak aten, ez? Bueno, nik batzuk jakingo zuen bezala World of Warcrafteko jokalari bat naiz, asko gustatu izan dut, urte askotan jolastu izan duet. Baina, bueno, azkenengo espansiotan bai Pandaria atea zuenean, eta oaingo Warlord of Draenor atea zuenean, nahiz eta pixka konpondu induen jokua. Bueno, Cataclysme bai bastante basura izan zen egia esan. Ba, gero ez da min gehiago idezian hilan bukaeran pagatu berri izatea, baria, suskripzio bat ez, obligazioko arduan. Interneten behira topatu dek, fumetaz izena duen server publiko bat, server debaldeko server bat da. Eta gainea, League of Kingseko espansioan blokeatuta daka, Osea, ez du espansioa mejoratzen, raza berriak eta badazkatzue, raidak eta ere bai, baina, bueno, importantiena jokua asko ze hobia da. World of Warcraft garai hortan zan bezala izatea asko ze hobia da. Eta, bueno, ba, hoxa, ez, gida honekin nahi dizutena esplikatu da gutxi gara bera, ba, nola sortu kontu bat, nola jokua jetxi, eta, bueno, behin jetxi eta gero eta sortu eta gero kontua sartu, eta, bueno, aukera dakazuen nahi izan ezko 80 nivelea iotzia zuzenian zuen pertsonak bat. Eta, bueno, hasingo gara pixka. Lehenik eta behin sartuko gea WoW Top izeneko orrialde batera. Lasai, hemen jartzizkizuten tekstu horietanak deskripzioan jarriko izkizut, orrialde danak. Behin hemen gaudela, ikustezu, zenbat zerbitzari dauen. Nik topatetena fumeta esena da meuet izena komunitatea, klikitezue bertan. Eta, bueno, hemendikan sartzeakoan, benetan ez dizuet, 80 niveleko jokalari bat eukina ez zuzenian, orrialde honetatik sartzea garrantzitsua. Ze haue behaiek emateizue, ikustezuen bezala ez, meueten barruan, register, eta hemen ez, WoW Top 2013, horrek zen edo esan, WoW Top 2013 barkatu, horrek zen edo esan, hemendikan erregistratzen garaian, ba, emango izue, bueno, gero oain ikusiko den bezala, ba, joku bat ez, baina, bueno, oantxe itzuliko gara. Bueno, barkatu mosketa txiki bat igerri balien baizu hor. Lapsus mental bat egon ezumian junber izan dira. Bueno, hori ez, hasingo gara. Kontuan datuak sartu gitu, rizena jarriko ezio Belarrondoko. Emaila, jelentxokoa. @yahoo.es, hau da berri bat indetena. Bideo gara guztako, así que ez kakaik eman hor. Pregunta sekreta, zertan nahi gara? Bueno, hauek zuek bete, bakoitzak zeuen gauza garri. Ze egun batien kontraseina aldatu nahi baldin bazue, o kontuan datuak galdu dituzuela, garrantzitsua da horiek ondo beteta eta ondo jakitea. Hemen, nire gomendioa aurrenengo baldin, klikitzazue kodigua birkargatzeko, ze gero erroriak emetitu nik saiatu nintzen. A, Z, bost, iru, X, G. Irakurri zuela eman, ez dituzuen nahi korreo elektronikoa propagandakin, bai, hori behin, eta enbia. Gogora azteko emango jau. Vale. Hemen gartzeu. Egoki erregistratu daiz, bla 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 bla. Jolasten hasi ahal izateko, zure kontua aktibatu berdezu, email bidez. Eta espazaizu iritsi, enlaze ondan sartu gano. Ordu ningo dauna da. Gure emaila sartuko gea.
A ber, horiek. Eta kontraseña. Vale. Hementxe. Oh, etxiak spamea zatu. Bueno, Gmail dakasuenak gogorazte izuet, spamen barruan behitu berko zuela, spameaz bialtze zuzenian. Kontu hau sortutaka, bueno, gida hoiteko bakarrikan sortuten kontu da jajun. Eta, bueno, jakin dezazuela hori. Gmail dakasuenak spamian behitu. Han klikite deu. Hemen ikuste dituzuen bezala datu danak. Ez ditut borratu ere ingoz, bueno, bate-batek aprobetxatu nahi hori moi biltzi hau kontua, igual dit, nik ez dut ezertako ebeliko kontu hau. Importantia, zerbitzu berriak inazteko, zure kontua balidatu berdezu. Klikingo deu, listo. Usuario activado correctamente. Listo, hain, zuzenian, ez? Eta niko dituguna da hemen kontuak sartu. Kontraseña. Eta pinauan bost bat sortzi. Eta sartu ingo da. Vale, oain hemen gaudela. Zein berde, oain berde aurrengo gauza da bezero bajetxi. Nola geiztea, bueno, sartuko gara informazion jartzeun hemen menirrontan, ez? Hor sartuko gara. Itxingoitu garten denean. Hemen, guías de instalación. Egia esan, a ver, nik guía txiki hau baina, bueno, jamein horri alde honetan sartzaztenean lortuko zu esatzea, baina, bueno, nik esplikatu ingo detela aztare. Hemen, instalación de cliente UOTK, hor emango deu. Descargar 3.3 torrent bidez, aurrenengo aukeratuko deu. Hori aukeratuta gero noski mega aukeratu zazue, mega, bueno, nabalin eso uploaded, nahi zuena, megakin bilekin azkar jungo zaizue. Deskargatuko deu. Vale, deskargatu dugu, hemen ikustezen bezala, torrent artxioa da. Bueno, suposatzet gehien abakizula torrent ibiltzen, osea que, bueno, bi klikin, utorrentekin automatikoki, bueno, utorrent, eta, bueno, bakoitza dakazuen bezeruak iriko izuen, nik utorrenta dakat, osea que, hemen jartziten bezala hori. Ja deskargatuta, osea, nire listan barruan dago, nahi zu berriro sartu, ba ez, zuek ba ezkoa eman berko etzaizu hori erteko. Okei eman da nahi, da, bueno. Eta izuen ikusten bezala 16,5 giga okupatzeitu. Zer da UOko karpeta oso bat, ez? Bueno, jarra itengo dugu, ja behin hau deskargauta dakazuela. Hemen ez? Hau da, karpeta hau geizte izue. UOlo barkarteko karpeta. Bien, hau borra ingo dugu, azti bezatako badila. Jarra itengo jau. Ba, guía de torrentes, barkatu, atzera, eta bengo esan, a ver, glosario. Vale. Hemen atzera juteko glosario emango jo, osea, glosario uste jartzeula ez? Bai, glosario. Hemen sartu berdea abriro, guía de instalaciones. Guía de instalaciones klikin da gero, lehen eman dion bezala instalación de cliente UOTK, emango jo instalación de patch 2.9.3. Hau da oso erresa. Klikite deu lanzador jartzezun hortan. Lehen bezala nik gomendatizuet mega enlazia erabiltzia. Vale, deskargatu ingo deu. Listo. Vale. Deskargatuik. Eta, bueno. Oain berdezuena da. Hemen ez, instalador, lanzador. Pongo gea... Bueno, lehenik eta ben gomendatizuet. Karpeta hau. World of Warcrafteko karpeta hau nik intentena kopiatu. Kopiar. Archivos de programa. Eta nik hemen ikustezuen bezala, dazkat
World of Warcraft kopia izena hona eta World of Warcraft. World of Warcraft kopia honen barruan dakatena da, hau da, WoW originala, nik lehenekana. Eta orduan indetena hori sortu, indetena hemen pegatu beste karpeta. Oantxe kopiatu duen karpeta eta deskargatu duena archivos de programa barruan pegau. Nik hori indiat. Gero zeitezue, hartzezue instalador lanzador hau, pak, eta hemen bertan sartezue. Doble klikin. Emantegiozue jarraitu. Eta instalazioak eta bukatzea izkitzuenean. Sortuko izuena da lanzador ikustezue hau, ezta? Ba, honen akzeso direkto bat sortuko izue segurazki mai gainean ez baldin baizue ez eskoik ematen. Nik hemen golan jarritakat. Eta hola izango litzake. Ikustezuen bezala hemen meueten horri aldian pauso azaltzei zuen nola instalatu, bidurrengoa. Eta inungo dudai bali magazu hemen jarraitu, baina bueno, ez da, programa danak instalatzean bezala instalatzea, ez daka inungo zailtasunik gan. Ikustezue, dana da urrengoa eman, finalizar, eta ez daka inungo zailtasunik gan. Eta listo, hau izango litzake, honekin ja bezerua instalatu dugiko genuke. Eta bueno, hain sartuko naizen, hain erakutsiko izuet joku baurtik amaria, pertsonaia bat sortu berda eta gero itzuliko bera berriro. Oain arte gaztiak. Bala, berri hemen hau berriro zuekin, kertenken galatzen dira. Gauza oso garrantzitsu bat nazaltzia ez duzatek. Behin launcherra instalauta gazonean, lanzador jartzen instalauta gazonean, inberdezue irikitzezue, eta hemen hasiko zaizue hau beak partxia deskargatzen eta instalatzen. Ikuste zuen bezala bastante garrantzitsua da, ez? Nik, momentu bat aratuko, ez? Ja jugar jatzeit. Jartzeu deskargaen kurso, ez da ezer deskargatzen, nahi momentu honetan ez da partxeika, hori zan, ez? Datu hori. Osea, que jokua sartuko naiz, eta joku barrutik esplikatuko izuet ez dakin antzako momentu batian nola pertsonaia bat sortu. Eta berriro bertengo naiz gero, zuzenian 80. niveleko erregal hori nola erikitzean da nola bialtzean zure jokalari esplikatzen. Oin arte gaztiak. Bueno, ja behin launcherra abiarazte zuenean, haudek ertete zaizuen aurreneko pantalla esan leikena. Eta honek ikuste zuen bezala, hemen hau modifikatu dago, ez da berez WoW dakan fondoek eta holako gauza gorun. Hemen sartu horretu zuen kuenta medeuet eta kontraseina dira, lehen jarritu zuen berdina, nik, aldauta azkatu, baina berez hor espaitu zuen aldau, kontua sortzakoan ibilia zuen berdina izan berko luke. Eta lehenik eta behin esan bezala sortu behar dugu pertsonaia berri bat, ez? Esplikatzi zuet hemen ikuste zuen bezala cambiar de reino jartzei zuen, honek bakarra daka, fumetas de custom web, osea custom jartzeun hau, eta bestia servidores de prueba, baina hori desarrolla hori antzako da. Eta hori de gelditzen bakarra ez, fumetas customa, eta hemen inbete pertsonaia bat sortu. Eta zein ingoiat, lehen digan sortuta zekaten zorraza bat, hau beha. Paladina sortziek azuen izan ezke orkua, hau berez ezin dek goko ze original bat ianin, hasi ezatu hau batuko ja. Eta izena garriko zio Clone Show, hau de ni bere garaian, basekat hain digan, hau nibiltzen nitzanean sortutako pertsonaia bat, ez? Clone Show, apaiza eta hilerra gaina. Tratar. Tío, que era disponible ahí. No me jodas, sí. No te gato si hay. Ahí va, jarriko zio y zaplavero ahí. Zaplavero. Sortuta, ahí. Claro. Vale.
Eta bain sortuta gero ingo da jokutik erten. Eta esplikatuko izuetu bain nola pasa erregalua zuen jokalari, Baina arte... Beno, behin berriz jokuan pertsonaia sortu. Pertsonaia sortu zuenean, bazpane etzaitezten munduan sartu, ze ustez fallo batzuk emate ditula, behin pertsonaia sortuta gero, berriro meueteko orrialdean sartuko gea. Hemen edozein tokitan klikin. Eta emango jozue, hemen goran eskubitan, nertete daizue erregaloa parpadeatzen bezala, ez? Hori da, WoW-top orrialdiak emate izuen erregalua, ez? Behin hortikan sortziegatikan kontua, esan lehike. Bueno, itxi dituzue abixoi edanak. Hemen zatete regaloz jartzeu Natalian. Eta hemen nertete da, ez? Regalo WoW-top. Honek emate izue, bueno, hain ikusiko ez emateu. Motxilan klikingo deu. Eta gartzeu pak añadido a la mochila. Izte deu lehiua. Eta jungo beha gure motxilara. Hemen goran ertetan motxila. Klikingo deu berriro. Eta hemen ez, hau da gure regalua. Pasako jau, zapala bero. Kasu honetan ere pertsoneak hola izen hau, hola jarri hori izan duet. Eta emango jau, aukeratuta gero, noski emango jau enviar al personaje. Ematen dio unean, azalduko zaigu hemen beste lehio bat, berrirore, ez, gauzak eta onartu eta iteko, Hemen jarri hori guk ze aukeratuko dugu. Nere kasuan, nik apaiz bat indet izatei lekela o DPS-ia o sendatzailea. Nik sendatzailea aukeratu bat, nik egin gustatzen zaitelako rolian, baina hori ja bakoitzak ez, berak nahi duna erabili. Hemen jarri, irakurri da azkaula kondizioak, eta etziko dugu, enviar, maiuskulan idatzi gazpanen. Nik behin joan minuskula idatzi eta fallo eman izan dit. Proba batzuk iteren hitala, osake... Vale, hori, emango he leído, enviar eta aceptar. Hori emateo momentuan jarriko truco realizado correctamente. Conéctate al juego para recibir los objetos. Bueno, itzulingo gea. Eta bueno, berrize jokura sartuko naiz, eta handikan jarrituko izut esplikatzen, noin arte mutilak. Bueno, gaztiak hemen berrize bueltan. Ikben ikuste zuen bezala, aurrenengo aldaketa ikusgarri jena, mitzat gehiena atentzioa ditzen da. Nere jokalaria ja 80. nivelian do. Así que, bueno, jokura sartuko gea. Eta, bueno, erakutsiko izkitzuet hain zein berde zuen lortzeko, ez, helen esandako erregalo eta gauzadanak. Aurrenengo aldian sartze bali mazate eta ez bali mazaizue korreo ikan, lasai, denbora pixkat eman batzutan tardatu iteta. Baina, bueno, hemen ikuste zuen bezala, karta korreoa gazue irakurtzeko. Hona etortza bat ezte, ikusiko ezue gauza pilu askatzuela korreuan, ez, ikusteko. Así que, bueno, lehenik eta behin nik gomendatzei zuet bilatzia boltzak, hemen ez, ikuste hau boltza eta 34 kasillas, hori hartu ingo deu, itxi hau, beste bat, eta beste bat. Bale, behin boltzagan agartuta gero ekipatu ingo izki jau. Eta hasiko gea, a ber, urrengoa zer da, zein dazkau. Montura hartu bezki baita ere, hau, eta hau. Eta ikasi ingo izkigu, bai hau. Eta baita haure bai. Eta, bueno, beste danak uste ditu gela. Bai, hau, kaka bai gau, ez dezertako bernik hau. Eta, bueno, hain hartuko jau bestiek garrantzitsua, token del saber. Bien. Ja lortu jau, 80. nivele iotzea, baino, fijatze bali mazazte nik kai eman da irikitza bali mazue habilidadian barradanak minimoan dazkatzue. Ez, habilidadiat bat, ez egize. Orduan ningo duna behin token del saber hau buzoitik hartuta gero, Andre honei klikingo jo eskubiko botoiakin, eta gartzaigu, utilizar token del saber. Eman, aceptar. Vale, automatiko egite izena dalarane abiali, ikusezuet, tekstura kargatzen pixkatarratzen basieran. Dalarane abialtze izue. Eta hoain, hemen dazkatzuen
habilidade danak baina topea dazkazue, 80. nivelean eukiko berko zenituzkenak. Ez bali mezue horiten eukiko zenituzten bajuan, orduan oan jingo dezue ekipatu. Tortze dazte. Eta zingo gara. Avalorio. Aure bai. Hau dia emblemas de triunfo. Baina esplikatu gehiago ezatako ebili, honena. Hau hartu bezkiu. Aure bai. Aure bai. Eta aure bai. Bale. Oain ekipatzen joan, zuek bakoitzan nahi zuen bezala, o gehienen nahi zuen bezala. Hau simpliak, PvP dezakeen gauzaitu, osea, templia dakaenak PvP-ako, templia gabe nahi zuen, templia gabe, baina hori ja, bakoitzak nahi zuen erabaki. Ekipatzen joan honi, hau bizkarria nahi sortuko jat. Atzea kapa ikusten? Arki. Bukauta bat. Eraztuna. Hau garretan itxan gana lepoko guen eskapa. Apa jose bai. Ez ikertena. Obiek. Bale, eta beste sartu ja, eta hori dek. Hemen zebek, beste gauza danak. Tier 3 dekena, hau dek MUeteko tierra bai dekena. Armadura tier 3. Ikusi gabezekat, así que baina ikusiko ja ber. Hombre, elegantiak, gauza dituken bezala. Oso elegantiak. Oain zein dekarazua, bueno, hola azten momentuan, beste oso zer iritzatek. Hau, zabe. Vale, momentuan hola jartzez aztenian, fijate bali mazet, bai, dana de puta madre, baina balori jo bestia hartu. Oso ondo, ekipo dezente xamarra, eta nahi zuena. Baina, zein dekarazua, ez da gazuela armaikan. Arma lortzeko zein berdezue? Bueno, nik gomendatzei zuetenaek. Ara, eske nik monturak nusartu dazkaten ez ziat ikusi. Eskura jarriko dut garraiat. Laguntza danak, hemen ningo jatenaek triunfo, bai, abalorioa deosi, aurrena. Bueno, es que ez diat deseo, personaje hau ez diat debiliko. Inberdekenaek alma hortzeko jokuak emate izkitzue erregaluan bosteun emblema da triunfo. Honen abek reliquia bat erostia. Ola ea bintzat arma dezente samar bat egiko zuen. Ez teke zerri izango lasea, baina bintzat mazmorran bat egiteko aukera egiko zuen. Da kasuen ekipoakin da arma horrekin mazmorra egiteko aukera egiko zuen, eta mazmorrakin zoze hobia lortu arte. Orduan, honekin beritu zuen, enbeleban de heroismo bertitu zuen honekin lortzeko. Zue eta eskazue de triunfo. Orduan inbele zuen. Honena etorri... Nuntziok. Barkatu, honena etorri... Hemen inberitu zuen... Emblemas de conquista lortu zure emblema de triunfo erabiliz, gero, honena etorri, emblemas de valor lortu conquistako emblemak ibiliz, eta azkenik, azkenak, honena etorri, eta heroismoko emblema lortu, baloreko ibiliz. Orduan gero ja, hemen erosteko emblemak egitu zuen. Eta hola izango ban. Ba hori de gero etxegiat.
Hola, ja jolasten azteko moan izango zinaten. Deskripzioan utziko izuet ni ze jokalarikin ibiltzen naizen normalian zerbitzari hontan. Eta, bueno, bueno. Ai, barkatu, laguria segata. Bueno, zoze aportatu alizatia honek. Ugon jolastea gustatzen zaizuena, baina ez tezuena gordandu nahi. Aukera oso hon badakazue jolasteko. Jende asko ibiltzeken zerbitzari bada, aktibidade handia zakak, bai PV eta PVPen. Eta beste gabe, duda ikan balin bakazueo komentariotan jarri, eta erantzuten saiatuko naiz, komentariotan, Twitter bidez, nahi zuena, eta ni saiatuko naiz. Erantzuten, adonak nahi balin baituzue zea honentzako, WoWko bersio honentzako, oso horrexa jartezue Googleen addon WoW 3.3.5.bost, osea, barkatu, eta listo. Eta horrekin bilatizue. Asi gola, esango mutilak, mila esker horri zatiatik edan, sentitzea aspergarri xamarrai erten balin bazaiak bideoa, baina izan untza gaztiak, aio...